iruditzen zaite memoria historikoa ezinbestekoa dela, eta ezinbestekoa dela gogoratzea, pues, batzuk borrokatu egin zirela, derrigorrezko soldaduska kentzeko, eta horrek jende askoren bizitza ikaragarri hobetu zuela, ez? Soldaduska sufrimendu bat zen, eta bueno, nire ustez merezi dutela, ez? Insumisoek aitorpen hori. Nafarroari garrantzi berezia ematen zaio, Iruña izan zelako intsumisioaren hiriburua, ez bakarrik Euskal Herrian, ez bakarrik Estatuan, nazioartean, beste inon baino kontzientzia preso gehiago izan ziren antimilitarismoarekin loturik gurean, San Rokeko karrikako, San Roke karrikako espetxe zaharra hartan. Zer dela kausa, bada beste behin ere Espainiako gobernuak erabili zuelako Nafarroa, laboratorio moduan ikusteko errepresiorik gogorrenak aurre egiten altzion ala ez, intsumisioa bezalako mugimendu bati, eta alaber erantzuna alimalekoa izan zelako. Zer dela kausa, nik uste dut, edaten zuela intsumisioak ola historia garaikideari erreparatuz gero, frankismoaren amaierako Iruñerriko greba horietatik, edo edaten zuen Bardeako tiro poligonoaren aurkako borrokatik, edo edaten zuen alaber Natoren aurkako donatoren inguruko erreferendum horren inguruan sortu zen mugimendu horretatik, ez da, eta gero, bueno, Nafarroa ez dago Euskal Herriko politikaren zentroan, baizik eta periferian beti sortzen aldira bestelako mugimenduak, eta kaso errazagoa da, korronte monolitikoetatikat eta bestelako dinamiketatikat, bestelako elkartasun sareak eta konfiantza sareak ehuntzea, eta hori gertatu zen, ez da, azkenean, bueno, nik esanen nuke, Nafarroako ezkerreko indar guziek esku hartu zutela mugimendu honetan. Mundua aldatzeko beharrezko gara gauzak egitea. Hori da pelikulak erakusten duen gauzarik importantena, ez? Tentazioa daukagu askotan, gizarteak, jendarteak tentazioa izaten duen askotan pentsatzeko gauzak direla, diren bezala, beti izan direlako horrela, eta beti izango dira horrela, bere ez da gian. Hogei garren mendeak bereziki erakusten du gauzak borrokatu egin behar direla, dana borrokatu egin behar dela, eta insumisioa izan da, bueno, esan dezagun, herriaren azken garaipenetako bat, ez? Bueno, gero etorri da beste batzuk, ez abortuaren legea, edo etorri da beste garaipen batzuk. Behar bada garaipen txikitzat hartzen direna, baina garaipen importantea direnak, ez? Nik esanen nuke ez dela pelikula nostalgiko bat, erran nahi baita zio bakarra ez dela oroitaraztea zer gertatu zen orduan. Nik uste dut zio nagusia dela aldarrikatzea, orduan erabilitzen tresna gaur egun ere erabilgarria dela. Protesta, desobedientzia, zibil, esportitza, ez da? Erakusten digu, sasoi hartan, balio izan zuela oso une berezian, berunezko urteetan, gizartean nahiko marginala edo bazterrekoa zen mugimendu batek lortzeko diskurtso hegemoniko bat eta gehiengo sozial zabal bat bilatzen zuen kanpaina horretan, soldadutzaren amaieran, eta horrek agerian uzten du egunero oso tresna erabilgarria izan daitekeela, ez da, eta nik uste dut zio nagusia hori dela orduko belaunaldiei eta egungo belaunaldiei hori nabarmentzea. Ordukoei bere garaian ospatu ezkenuelako, identifikatu ezkenuelako, seguru asko indarrak aitu zitzaizkigulako, ez da, kanpaina horretan, desobedientzia zibila lortu zuenerako soldadutza desagertzea, denok nekatuta geunden, eta bueno, hor gainera helburua zen militarismoarekin amaitzea, eta orduan, bueno, gerra galdu genuen, baina bataia irabazi horri bili ginen pixka bat galduta, ezta? Eta gero ere, nik uste dut merezi duela egungo belaunaldei edo belaunaldi gazteei ere hori kontatzea eta esatea izue, hemen badago tresna bat, muturrekoa, erradikala, eraldatzailea, gehiengo sozialak sortzen aldituela eta badauzkagu 11.000 borroka, ezta? Hori erabiltzeko, beraz, ikustagun nola erabili, baina erabildezagun. Omenaldi utxean, gelitu ordez, nahi izan genuen pixkat gaur egunera ekarri, ez? Eta plantatu gogoeta bat oso simplea, ez? Eta gaur egun zer, insumisoa izan zen, nahi dela gogoeta bosturte, insumisoak lortu zuen, garaipentxo bat, eta gaur egun zertan da garaipen hori, ez? Gaur egun zertan ikusten da hori,
eta zeintzuk dira gaur egun dauden erronkak, ez? Eta nola egin ditzakegu erronka horiei aurre gaur egun.